Hasiera emango diogu gaurko udalbatzari. Lehendabiziko puntua 2015ko ikainen amairukoak onartzea bidezkoa bada, aktuari aldez aurretik bideratu izan zaizue, ez dakit zuzenketaren bat aurreikusi duzuen, bai Consuelo? Gobernu batzordeko kideak izango dienak, alkateaz gain lau alkateordeak, eta lau alkateordeak urren ez duten izango dira Maribel Vaquero Montero, Jorge Segurado, Isiar Artola Bedia eta Consuelo Frutos González. Horien laurak orden berean izango dira eraberan alkateordeak. Lehen alkateordea Maribel izango da, Maribel Vaquero, bigarren alkateordea Jorge Segurado, hirugarren alkateordea Isiar Artola, eta laugarren alkateordea berriz Consuelo Frutos. Hortaz aparte, antolatu diren hiru batzarretan, antolakuntzako batzarrean Maribel Vaquero izango da batzarburua, lurraldeko batzordean Jorge Segurado izango da, herritargoan David Rosco, eta gero bereziak izanikan edo antolatu beharko kontu batzi batzarrean antolakuntzako den Maribel Vaquero, eta hor, pendiente daukagunak korrespondiman hau da, Langardako batzarra hau da iraunkorra bezik eta da batzarre berezia, eta hor presidente papera beteko duena izango da aurreko legintzaldien izan zen bezala Xavier Jurramendi, berak hartuko du, jarraituko du izatea. Urnietako Eusko Abertzaleak, Joseba Maribel Vaquero izango da, bestetik Urnietako EH Bildu, Joseba Isiar Artola, eta bestetik Urnietako udalkalde sozialista, Consuelo Frutos. Estamos de acuerdo en la composición de las comisiones informativas en ser 4, 2 y 1, ya que es la proporción lógica de la representatividad de este pleno. Lo que no compartimos es la propuesta de concentrar tantas áreas en 3 comisiones. Oposizioen ekintzaile bat egingo dugula, eta gobernu batzordean parte hartzea aukera egokia ikusten dugula. Urnietako udalak 2010 biztanle dituen herri izanikan, eta gehien izan ditzakeen ordezkatu edo liberatuen kopurua 3 pertsonekoa dela, egiten den planteamendua izango litzateke batetik alkatearen liberazioa, bere jardun osoan, gero lurralde batzorderako burua den Jorge Seguradoen liberazio honeko 55ean, hiritargoa batzordeko burua den David Roscoren liberazio honeko 55ean, EH Bilduko bozeramailea eta hirugarren alkateordea den Isiar Artolaren liberazioa ehuneko 50ean, eta Euskadiko Alderdi Sozialisteko bozeramailea eta alkateordea den Consuelo Frutosen liberazio ehuneko 50ekoa. Horrekin, hiru liberazio, hirura iristen gara. Era berean, udaletxe edo udalerri hauetan, 2010 biztanlekoetan, aukera egoten da nolabait ere beste liberazio bat egoteko, nolabait ere aholkulari gisa edo egon daitekena, momentuz bintzat horri ez dio helduko, esaten den bezala, ikusiko da legegintzaldian zehar zerbait egiten da, baina momentuz bintzat hasiera honetan hori bintzat libre edo bakante geldituko litzateke.